Usue Alberdi idazle eta bertsolariak 8 ipuinez osatutako ipuin bilduma aurkeztu du Hetero izenburupean. Emakumezkoak dira protagonista gehienak eta gizonez ari dira nagusiki. Haiek euren gorputzetan memoria afektiboan eta egunerokoan utzitako arrastoez. Gizonekiko espektatibez eta dezepzioez, unean bertan egin eta esan ez ziren horiez. Hetero ipuin bilduma bat da, 8 ipuin biltzen ditu. Oso diferenteak euren artean, bai gaiaren, kontamoldearen, ahotsaren, estrukturaren aldetik, eta ez da hetero arauari buruzko liburu bat, baina 8 ipuinetako protagonistak hetero arau horren barruan mugitzen dira, maitatzen dute, desiratzen dute, eta eroso ez dauden arren, ez dute jokoa uzten. Orduan, kontrako bi indarren artean mugitzen diren protagonistak dira. Alde batetik horregon nahi dutelako eta bestetik ez dutelako horregon nahi. Eta zingira horretan, ulertzen eta esplikatzen zailak zaizkigun afektu eta desloturetan mugitzen dira ipuinetako protagonistak. Landare kasteko behar dutena izeneko ipuinean, iraganean tesi zuzendari batekin izandako zerbaiten mamuak jarraitzen dio protagonistari, bere bikotekidearekin duen harremanari eta agertu den hirugarren lagun baten presentzia arin bati. Ukitzen gaituen ura izenekoan protagonistak ikusiko ditugu haurtzaroaren amaieratik gaztaroaren hasierara bitarteko tartean, 11 urtetik 17 urtera bitarteko 4 argazki dira, eta hor ikusiko ditugu hainbat nerabe, hainbat gazte, lehenengo harreman afektibo, erotiko eta lehengo irrika eta bulkadak bizitzen. Irla izeneko ipuinean bi lagunek 20 urte lehenago Kubara errefuxiatu politikoak bisitatzera egindako bidaia bat berreraikiko dute, eta antzerki formatuan ematen da, dialogo modura. Gizakiaren adin guztiak izeneko ipuinean protagonistaren eta aitaren arteko harremana kontatzen da, edo harreman horretako bulkada kontrajarri bat, ez? Itsas zeharkaldi batean gauzatzen dena, baina esan dezagun, igerik eta karrera horretan, alabak aldi berean nahi duela aitari irabazi, eta beste alde batetik ez lukela inoiz aitari irabazterik nahi, ez? Aita hori betikotzeko. Eta hori eramaten baldin badugu, sistema handiago batera, uste dut gauza asko esan nahi dituela, ez? Zergatik eusten diegun leialtasun batzuei, zergatik ematen digun simbolikoki bada ere, beldurra aitak hiltzeak. Literatura lezioak izenekoan editore baten eta idazle baten arteko harreman itogarria kontatzen da, WhatsApp bidezko elkarrizketa baten formatuan. Uso pasea izenekoan neska eta mutil gazte biren arteko harremana, landa eremuko taberna batean gertatzen dena. Sehaska kanta atzerazko kronologia bat da, 2025 garren urtean hasten da, eta 1975 arte egiten du atzera, beraz 50 urteko tartea hartzen du, eta pasartez pasarte, alderantzizko kronologia horren bitartez kontatzen da protagonistaren, kasu honetan gizonezkoa, eta bere aita biologikoaren eta aita politiko baten arteko harremana, eta alargunak izeneko ipuinean, iraganean lankide izan zuen eta bere buruaz beste eginda hil zen gizon batekiko harremanaren mamuak edo jarraituko dio protagonistari, eta protagonistak eta hildako lankidearen alargunaren arteko enkontru batek sortzen du ipuina. Nahiko liburu pertsonala da, nire esperientziatik abiatuta fikziora egindako 8 bidaia dira. Aipatu dut egilearen historioekiko hurbiltasuna edo ipuinen atzean intuitu daitekeen gertakizun edo bizikizun
hori hor dagoela, baina iruditzen zait hori baino garrantzitsuagoa dela, edo kasu honetan eri inporta didana dela, egilearen eta ipuinetako narratzaileen artean dagoen distantzia hori, hain zuzen niretzat idazketa kasu honetan behintzat hori izan delako, esperientziatik hasi eta amaierako testura bitartean dagoen elaborazio hori guztia. Azken batean, uste dut, literatura asko, ez dena, baina asko eta asko abiatzen dela autoreen bizipen, sentsazio, inpaktu zirraretatik, eta gero kontatu nahi nituen historia horiek kontatzeko forma narratiboen bila aritu naiz. 3 urtean 8 ipuin idatzi ditut, baina 100 irakurri ditut, hain zuzen horregatik. Saiatu naizelako niretzat, balio zuten formak eta aldi berean euren artean diferenteak izango ziren kontamoduak bilatzen gustuko ditudan ipuingileen artean.